Hello pretties! Aizue, urrengo astean inauteriak datoz, eta zuentzat proposamen bikain batekin nator. Guazentzaleak guazarete eta oraindik mozorroa prest ez baduzue, ze iruditze zaizue guazeneko aktoreetaz mozorratzen bazarete. Erresa duzue, zuen inguruko denda batera joan eta bertan galtza edo gona urdin ilun bat erosi eta kamiseta edo polo gorri edo granate bat. Eta bertan oso garrantzitsua, denak amankomunean duguna, basakabiko logoa egin behar duzue. Tipes batekin, pintura txuri batekin, edo nahi baduzue, inprimatu ere egin dezakezue eta gero kamisetan itxatxi. Eta izue, nik proposamen batzuk baditut. Badakizue, aktore asko garela, baina hauetako batzuk aipatuko dizkizuet. Adibidez, Gonzaletaz, nitaz mozorratu nahi baduzue, erresa duzue. Bandana edo zapi bat erosi, oso koloretsua. Altzerdiak ere bai, oso koloretsuak eta luzeak. Eta alkandora loredun bat, edo hawaiana bat, edo baita ere oso koloretsua. Eta junetaz mozorratu nahi baduzue, adibidez? Erresa baita ere, 2 mototxo egin, kamiseta moztu, fleko batzuk egiteko, eta purpurina pila bat jarri. Eta oso garrantzitsua baita, zapatilla arrosak. Ibaietaz mozorratu nahi baduzue? Ze izango da, ze uste duzue? Bai, dinosauroak ez da? Hori da, marraztu kamisetan dinosauro batzuk, edo erosi partxe batzuk eta itxatxi nahi duzuen moduan. Eta liburu bat eraman beti eskuan, badakizue, Ibairi asko gustatzen zaiola irakurtzea. Eta antiajoak ere bai. Eta, azkenekoz garazitaz mozorratu nahi baduzue, baita ere erresa, ilea arroxez pintatu, eta kamiseta, badakizue garazi oso errebeldea dela, beraz, spray beltz batekin edo pintura batekin zikindu nahi duzuen moduan. Hauek nire gomendioak dira, baina gogoratu nahi duzuen bezala pertsonalizatu dezakezuela zuen mozorroa. Eta, guazenen pertsonai asko daude, beraz, nik aipatutako ez gain, mozorratu zaitezkete zuei gehien gustatzen zaizuen pertsonaiaz. Gogoratu Basilio, Oier, Olatz, Pixukoak eta Basakabiko aipatu ez ditudan beste guztiak. Eta gogoratu honek aukera ematen duela taldeka edo bakarka mozorratzeko, zuek nahi duzuen bezala. Eta izue, izugarri gustatuko litzaiguke zuen mozorren proposamenak ikustea. Beraz, atera argazkiak eta bideoak eta Instagramen partekatzen badituzue, guri izendatu edo mezu pribatutik bidali. Ados? Ondo pasa inauteriak eta laizter arte. Agur!